Trukatzailearen definizioan ez da inon agertzen ze dimentsiutan ari garen. Beraz, definizioa berdina da. Bi eragileen arteko trukatzailea, A eta beren trukatzailea, da A bider B, ken B bidera. Orduan, ez da ezer aldatzen. Gauza da, hiru dimentzioetan, eragile gehiago ditugula, beraz askatasun gehiago ditugula, eta hori dela eta orduan, trukatzaile gehiago izango ditugula, ez? Badago asko erabiltzen dugun trukatzaile bat, ez? Eta hori da, X eta Peren arteko trukatzailea hori dimentsio bakar batean definitu genuena. Kasu honetan, hiru dimentsioetan egoniz, izango litzateke posizio vektorearen X osagaia eta momentu lineararen X osagaiaren arteko trukatzailea. Hori izango da, dimentsio bakar batean genuenaren antzekoa berdina, eta izatez, hemen ere, era berdinean ikus dezakegu hori dala IH barra. Orduan, hori zer esanik ez, hementxe guretzat erreferentzia handiko trukatzei izango dugun. Eta dagoen, ikusten duzuen, aldaketa bakarra da hementxe jarri behar dugula Peren X osagaia. Era berean, izango dugu beste osagaien arteko trukatzaileak baldin eta posizio vektorearen osagaia eta momentu linearen osagaiak berdinak badira. Hau dela eta orduan, baita IH barra izango dugu I eta PI den arteko trukatzaileak. Eta Z osagaia eta PZ-en arteko trukatzailea. Guzti hauek I berdin IH barra direla frogatzea oso zorraza da, ez? Esate baterako hartzen badugu azkeneko hause. Hau dugu berdin, Z eta zein da PZ-aren trukatzailea? PZ-aren eragia minus IH barra Z-arekiko derivatu partziala. Eta da minus, orain PZ-aren eragia bider Z. Orduan, hau egiten badugu, hementxe daukaguna da minus IH barra Z bider Z-arekiko derivatu partziala, hemen dugu minus eta minus plus IH barra, eta orduan hementxe dugu Z-arekiko derivatu partziala bider Z. Eta hori ondo interpretatzen badugu, hori da lehenengo Z-arekiko derivatu partziala, oda pat, eta gero dugu gehi Z bider, gero eskubian etor daiteken beste horren Z-arekiko derivatu partziala. Orduan, hau aztertzen badugu, hementxe daukaguna, hau bigarren ekarpen honekin joango zaigu eta geratzen zaigun gauza bakarra da IH barra. Orduan, jarritako estrategia hau, berdin trukatzaile hau, IH barraren berdina dala, da dimentsio bakar batean egin genuenaren berdina. Eta, gauza da, hiru dimentsioetan, R-ren osagai eta P-en osagai diferenteen arteko trukatzaileak ager daitezkela ere, ez? Hau da, izan dezakegu adibidez, X eta P-ren arteko trukatzaileak, baina, kasu honetan, hau, 0 dugu. Orduan, R-ren osagaia eta P-ren osagaileak diferenteak badira, hain arteko trukatzailea 0 dugu. Kasu honetan, P-ren osagaia da irekiko derivatu partziala, baina X-en gainean aplikatuta da nuloa da. Beraz, egingo dugu honen frogatzua, oso erraza dugu. Beraz, hau dugu, X bider PI berriro da minus IH barra X irekiko derivatu partziala. Eta gero, minus, ointxe jarri behar dugu, PI bider X, beraz, minus IH barra irekiko derivatu partziala bider X. Beraz, hementxe dugu, minus IH barra X irekiko derivatu partziala, eta hementxe dugu gehi IH barra, orain egin behar dugu, X eta gero etor daitekenaren irekiko derivatu partziala, baina X-en irekiko derivatu partziala nuloa denez, orduan hau kanpora atera dezakegu, beraz, geratzen zaigu honen berdina.
eta hau ikusten duzuenez 0 da. Eta gauza bera gertatzen da R-ren osagaiak eta P-ren osagaiak diferenteak direnean. Orduan, klar, ikusten duzuenez, irudimitxetan, auskatasun gehiago ditugu, beraz, trukatzaile gehiago izan ditzakegu. Beraz, claro, honetan, lotzen badugu daukagun ziurgabetasunen printzipio orokortua, naiz eta hemen, X eta PX zehaztasun osoz ezin dugu neurtu, hemen ez da horrelakorik gertatzen. Bai neurtu dezakegula, beraz, neurtu ahal dugu X eta PI zehaztasun osoarekin, aldi berean, bai? Eta gauza bera, osagaiak, R-ren osagaiak eta P-ren osagaiak diferenteak badira. Bueno, eta beraz, esan duguna, askatasun hori dela eta beste adibide batzuk aztertu ditzakegu, bai? Adibidez, beste trukatzaile bat, aztertu dezakegun beste trukatzaile bat. Izan daiteke, R karratu posizio vektorearen moduluen karratuari dagokion eragilea eta P karratu. Hori da, momentu linealaren modularen karratuari dagokion eragilea. Eta guzti hauek danak jarri behar ditugu, ezagutzen ditugun X, Y, Z eta PX, PY, PZ-ren eragileen funtzioan. Hau da, R karratu hori, bere eragilea izango dugu X karraturen eragilea gehi Y karratuaren eragilea gehi Z karratuaren eragilea. Eta gauza bera P karratuarekin. PX karratuaren eragilea gehi PY karratuaren eragilea gehi PZ karratuaren eragilea. Eta orain aztertu, aplikatu nola ez. Trukatzaileen propietateak, ez da aztertu honi dagokion trukatzailea. Hau, kontutan hartzen badugu, X eta PY-ren arteko trukatzailea nuloa dela, hementxe geratzen zaigu bakarrik osagai berdinen arteko trukatzaileak geratzen zaizkigu. Hau da berdin, X karratuaren eta PX karratuaren arteko trukatzailea, eta gauza bera beste osagaiekin. Beraz, hau aztertzeko egin behar duguna da, lehenengo, gure helburua izango litzateke, aztertu zein den, adibidez, X karratu eta PX karratuaren arteko trukatzailea, baina hori ja da dimentsio bakar batean egin genuenaren antzekoa, ezta? Orduan, honetara joaten bagara eta orain aztertzen badugu zein den X karratu eta P karratuaren arteko, PX karratuen arteko trukatzailea, hauze dugu, aplikatuko dugu hemenen trukatzaileen arteko propietateak, eta lehenengo X karratu horrenak aztertuko ditugu, hau da, X bider X PX karratu gehi X PX karratu bider X, bai? Beraz, orain aztertu beharko dugu, hementxe bietan agertzen zaigu X bider PX karratu. Beraz, aparte aztertzen badugu hori, gure helburua da, dimentsio bakar batean egiten genuen bezala, hauze deskonposatu eta jarri ahal den neurrian ezagutzen ditugun oinarrizko trukatzaileen funtzioan. Eta kasu honetan dira X eta PX-en arteko trukatzailea. Eta olakoak kasu honetan egin dezakegulako, ez? Beste posibilitatea zuzenean ordezkatu honi dagokion eragilea eta egin jatorrizko definizioa aplikatuz. Nik nahiago dut holan egitea. Bueno, orduan, hementxere aplikatzen badugu, trukatzaileen arteko propietateak, bai lortu dugula oinarrizko X eta PX-en arteko trukatzaileen funtzioan jartzea. Eta X eta PX-en arteko trukatzailea IH barra dugunez, hemen agertzen dara bi IH barra PX.
hau da daukaguna, bai? Orduan ja badakigu hau dala 2IH barra PX, beraz, hementxe daukagun trukatzailearen balioa badakigu. Orduan, hau gora eramaten badugu, honen emaitza gora eramaten badugu eta goian ordezkatzen badugu hau, badaukaguna da 2IH barra, eta hemen dugu, hau dugu, PX, beraz, hementxe daukagu X, PX, eta gero beste honetan daukagu aldiz PX eta X, eta bi horiek, karo, ez dira trukakorrak. Beraz, ezin dugu, jarriko behar dugu, barkatu, hementxe jarri duti. PX, X, orduan bi horiek jarri behar ditugu. Bueno, orduan ja badaukagu zein den. Lortu dugu zein den X karratu eta PX karratuaren arteko trukatzailea. Eta gauza bera besteekin. Orduan zuzenean erlazio hau erabiltzen badugu eta honen ordez jarri behar dugu hementxe daukagun adierazpena. Eta ja zuzenean ja bai lortu ezakegula zein den gure adibide honen arteko trukatzailea, ez? Orduan lehenengo daukagu X karratu eta PX karratuen arteko trukatzailea. Eta hori dugu 2IH barra eta dugu X, PX, gehi, PX, X. Bueno, gero jarri behar dugu gehi beste honi dagokiona, baina hemetik atera dezakegu zein den, egin behar duguna da X irekin ordezkatu eta PX P irekin ordezkatu. Beraz, izango dugu honen berdina ordezkapen horrekin. Beraz, 2IH barra faktore hori guztietan agertzen denez, kanpora ateratzen dugu I, PI, gehi, PI, I. Eta gauza bera Z osagarekin. Bueno, beraz, ja lortu dugu gure adibide honi dagokion trukatzaileen emaitza. Eta zer esanik ez, horrela beste hainbat trukatzaileak definitu ditzakegu. Orduan, gauza da, hiru dimentsioetan trukatzaileen propietateak eta definizioa, dimentsio bakar batean dugunaren berdina dugu, gauza da, hiru dimentsioetan trukatzaile gehiago dugula, askatasun gehiago dugula.